Amaia Isasi izango dugu martxoaren 17ko greba orokorrari buruz hitz egiten eta soldata arrakalaren inguruan hitz egiten. Ondoren, Mateo Gutierrez etorriko da Venezuelako gertakariei buruz hitz egitera. Horren aurretik, ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1784ean, Frantziar armadatik desertatu zuten itsasuko 57 gaztek eta baztanera egin zuten ihes. Gazteei, muga zeharkatzen laguntzea egotzita, Manexe Etxeberri eta Taulo Garat gazteak gilotinatu zituzten. Irudian, iheslarien gilotinatzea Parisen. Eta handik 2 astera, Sara, Azkaine, Ainoa, Itsasu, Ezpeleta eta Zureide herrietako biztanleak deserriratu zituzten. 4.000 eta 10.000 euskaldun artean beren etxeetatik atera eta oinez 100 kilometro egitera behartu zituzten. Lapurtarren deportazioa gisa ezagutzen den sarraski horretan, gutxienez 1.600 hil ziren bidean eta ondasun guztiak lapurtu zizkieten askori. 1924ko egun berean, Amale Artzelus jaio zen Donostian. Irratian euskaraz aritu zen lehen emakumea. Bere aita, Ander Artzelus Luze zen. Joseba Zubimendirekin batera euskarazko lehen irratsaioa egin zuena 1932an. Donostiako Union Radio irratian. Hain zuzen ere, Amale, 8 urte besterik ez zituela, saio horretan aritu zen esatari, eta beren aitak idatziriko gidoiak irakurri zituen. 1936ko gudan erbesteratu egin behar izan zen, eta 1958an ikastola klandestinoa sortu zuen Donostian, Elbiri Azipitriarekin batera, bakoitzak bere etxean. Hainbat urteren ondoren, 1952ko otsailaren 19, Ameriketako Estatu Batuetan bizi ziren japoniarrentzat konzentrazio esparruak sortzea onartu zuten. Bigarren Mundu Gerrako testu inguruan arrazakeria muturrera eraman, eta 10 konzentrazio esparru ireki eta jatorri japoniarreko 120.000 pertsona atxilotu zituzten Roosevelt presidenteak sinatutako dekretuaren ondorioz. Giza baldintza humilagarrietan eduki zituzten, ia 10.000 pertsonako esparruetan pilatuta eta beren borondatearen aurka espetxeratuta. Azkenik, 1985ko otsailaren 19, hegazkin bat erori zen Oizmendian, Bizkaian. Madril eta Sondik arteko ibilbidea egiten zuen Iberia konpainiaren hegazkinak istripua izan zuen, giza akats baten ondorioz. Hegaletako batek Oizen zegoen EITB-ren antena bat jo eta kontrola galdu zuen. Inguruko baserritarrek hegazkina sutan ikusi zuten mendian behera. 158 lagun hil ziren, hegazkinean zihoazen guztiak. Bidaiarien artean Francoren ministro ohi bat eta hainbat enpresari egoteak konspirazio teoriak eragin zituen eta erantzunkizuna etari egotzi zionik ere izan zen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteko, Kondestableko Zibiboxean, aste osoan zehar kaligrafia ibilbideak jaialdiko jarduera ezberdinak izango dira. Asteazkenean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7etan, Oteiza, poeta Maverick hitzaldia eskainiko du Miguel Sánchez Ostizek. Ostegunean, hitzaldi irisgarria. Paseo Sarasate, historia y modernidad. Pompelo Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Ostiralean, Gazteluko plazatik hasita, bisita gidatua. Ikasgelak, komentuak eta jakintzak. Hezkuntza denboran zehar, arratsaldeko 5etatik aurrera. Egun berean, Totem Aretoan, Herenegun eta Trintxeraren kontzertuak izango ditugu gaueko 8:30 aurrera. Larun batean, eguerdiko 12:30 Kondestableko Zibiboxean, Fem Kultur 2026. Argazki erakusketa Habitarrun Cuerpo. Bisita solastua Elisa Mirallesekin. Bukatzeko, igandean arratsaldeko 7etan Pompeloko Zibiboxean, Ime 26, perkusio kontzertu performanza, Dario Antonen Caminos. Orain, ikus ditzagun gaurko komunikabideen azalak. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Jaiotza eta asak behera egiten jarraitzen du Nafarroan.
2025ean 4.529 jaiotza baino ez baitziren izan. Lehenengo puntuan, 5.906 hildakorekin, biztanleria hazten da beste herrialdeetatik etorri direnei esker. Bigarren puntuan, haur berrien konpurua, estatuan hazten dena, 0,9 jaitsi da 2024arekin alderatuta. Argazki nagusian, ikaslek askorentzat paregabea den abentura bati aurre egin behar diote. Honen titularrean, eguzkiak distira egiten du astezurian. Eskola ezberdinetako ikasleek belaguako elur ugariaz gozatzen dute. Horiz, batetik, eguneko 5.200 autotik 450 eta istripuri gabe. Irunlarrea kalearen eraldaketa ikusgarri bat 6 hilabetetan. Bestetik, Budimir eta Mbappe, gola izateko arrazoi gisa. Ezkerreko berrietan, dozenaka gizarte mugimenduk bat egin dute martxoaren 17ko grebarekin. Ondoren, Rufianek ezkerreko fronte bateratu bat eskatu du Vox geldiarazteko. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroak lur publikoetan kooperatiba ereduaren aldeko apustua egin du. Bestetik, hezkuntzak 42,8 milioi bideratu ditu bere inbertsio planera. Diario de Navarra egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroaren migrazio garbia. Urtero 7.200 pertsona gehiago iristen dira alde egiten dutenak baino. Azken iritsieren profila, 25 eta 44 urte bitarteko kolonbiarrak. Irudi nagusian, zaborra lurrean sarrigureneko edukiontzi eremu batean. Honen lerroburua, 800 euroko isuna zabor poltsak kanpoan uzteagatik. Eskuineko berrietan, Akzionako zuzendariak ez zuen bere nagusi akusatuen susmorik. Azpian, medikuen sindikatuak salatu du lanaldiaren muga arautu gabe dagoela. Azkenik, Koldok 2017an Nafarroan PSOEren hauteskunde primarioetan botoak manipulatzea lortu zuen. Goiko berrietan, Iruñerako irtenbide adimentsuak. Bestetik, Kristo berpiztuaren leku aldatzea Iruñean. Azkenik, Realari irabazteko gakoak. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Derrigorrezko hezkuntzako ikasleen eboluzioa positiboa dela ondorioztatu du Jaurlaritzak. Lehenengo puntuan, lehen hezkuntzako 4. mailako eta DBH-ko 2. ikaslei 2 urtetik behin egiten dizkieten proben berri eman du hezkuntza sailburuak. Bigarrenean, testu ingurua zaildu bada ere, emaitzak goraipagarritzat jo ditu Begoña Pedrosak. Argazki nagusian, Israelek 2024an hildako Abu Nasser familiako dozenaka kideren gorpuak bilatzeko lanak. Atzo, Gazako Beit Laia hirian. Honen titularrean, Suntxipenaren gainean eraikitako batzordearen lehen laneguna. Gazaren berraikuntzaz erabakitzeko elkartuko da gaur Trumpen bake batzordea. Ezkerreko berrietan, Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazi du berari dagokiola uberri baimena ematea. Jarraian, Barazki jalea, euskarara itzulitako koreerazko lehen liburua. Azpian, EH Bilduk uste du akzionak lege iruzurra egin duela ikerketa batzordean. Ondoren, Maderas de Llodioko kaleratzeak bidegabetzat jo dituzte epai batean. Azkenik, Frantzia intsumisoa jomugan, ultra baten eriotza dela eta. Goiko berrian, bisonte europarra, kontinentearen birkonkistan. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak ez du Maderas de Lloidoko lan sakrifikaziorako arrazoirik ikusten. EAeko justizia auzitegi nagusiak erabaki du Maderas de Llodiok aurkeztutako kaleratze kolektiboko prozedura, joan den urrian 35 pertsona langabezian utzi zituena, ez zela legearen araberakoa. Argazki nagusian, greba orokorrerako deialdiaren atzean dagoen gizarte bultzada.
Herrialde osoko dozena bat gizarte erakundek bat egin dute martxoaren 17rako sindikatu gehienek deitu duten greba orokorrera, 1.500 euroko gutxieneko soldata nazionala eskatzeko. Desadostasunak izan arren, bat egiten ari dira guztiontzako onuragarria dela uste dutena eskatzeko. Ezkerrean, Alaia Sierraren kronika. Martxoak 3, garai bateko eta oraingo informazio lanari begirada bat. Beheko berrietan, Onintza Oleaga, EH Bilduko zuzendariak dio. Jendearen konfiantza jokoan dago. Ondoren, Uber Donostiara iristearen legezkotasuna aztertzen ari dira. Azkenik, Roman Gsnarik, filosofo australiarrak dio, korronte disruptiboek aldaketa bizkor lezakete. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Jose Javier Oses, Rojaban dagoen Euskal Delegazioko kidea. Kurduek oso argi dute ez dutela amorerik emango. Urtarrilean Siriako gobernuak egindako ofentsibaren ondoren, su-etena sinatu bada ere, tentsioa nabarmena da Kurdistango lurraldean. Egun hauetan Rojabara bidaiatu duen Euskal Herriko delegazio sozialeko kideekin mintzatu gara bertan aurkitu duten egoeraz. Eskuineko berrietan, goian, Nafarroa Beherea versus Frantzia. Nafarroako erreinuaren konkistaren inguruko pasarteak ezagunak egiten zaizkigu. Baina badira pertsonaia batzuk ez ezagunagoak direnak. Oker gabiltza sekzioaren atal berrian, Nafarroa Behereko erakundeetan jarriko dugu harreta. Beheko berrian, Irainez eta Irainen birjabetzeaz. Oker gabiltza saioko atal berrian, Irainez eta Irainen birjabetzeaz aritu dira Euskal Herriko Gehiles Askapen Mugimenduko Nafarroko kide diren Kepa Iekora, Ana Jaka eta Oskar Sada. Oker gabiltza, Irrintzi plazako atal berriak, sexu genero disidentziarekin zerikusirik duten gaiak jorratuko ditu. Euskal Herriko Gehiles Askapen Mugimenduko Nafarroako kide diren Kepa Iekora, Oskar Sada eta Ana Jaka izango ditu gidari. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Mateo eta ongi etorri gurera, zer moduz? Ondo kaixo eskerrik asko gonbidatzeagatik. Plazer bat guretzako. Bueno, lehenik eta behin, gaurkoan Venezuelako gertakariei buruz hitz egitera etorri zera, prentsa ohar bat atera da. Konta iguzu pixka bat prentsa ohar hori zer den? Bueno, antolakunde batzuk eta pertsonak individualki batzuk bildu ginen duela hilabete edo aste batzuk, duela denbora pixkat, zeo zer egiteko Venezuelaren situazioaren elkartasuna edo imperialismoaren erasoaren kontra. Orduan, duela 2 urte Venezuelako kide batzuk etorri ziren Euskal Herrira gira bat egiteko, Unión Komunerarekoak eta Fuerzas Patrióticas Alexis Vivekoak. Eta han gira horretan trabajo ideologiko egin genuen Euskal Herriko antolakunde ere. Eta brigada bat egin genuen Venezuelan. Iritsi ginen Euskal Herrira eta zeo zer egin behar dugu
Venezuelaren situazioari buruz, eta horregatik bildu ginen eta mobilizazioak planteatu genituen eta lanketa bat egiteko. Aipatu duzu, erakunde batzuk eta pertsona individual batzuk elkartu zinetela hor, zuen ustez, azken hilabetean, edo azken asteetan, zer gertatu da Venezuelan? Bueno, gure ikuspuntu da beti Venezuela eta prozeso bolibartarra sufritu zen akoso edo erasoak estatu batuetatik edo imperialismoaren posizioa. Baina Trumpen lehendakaritzarekin bere estrategia de seguridad nacional da Amerika osoa edo Latinoamerika osoa rekuperatzeko haien puntuan. Eta horregatik haiek behar dute petrolioa eta rekurso energetiko ere, bai, orduan Venezuela izan zen erreferente bat, iraultzaile erreferente bat edo punto gogor bat izquierdarentzat edo movimiento sozialentzat edo iraultzaile erakundeak ere. Orduan Venezuela afianzatzeko edo Venezuela akonduktatzeko oso garrantzitsua da haientzat, eta ere bai daukate beste arazo batzuk Ukrainian edo Palestinan, da estrategia global bat guretzat. Batzuk esaten dute, Venezuelako krisia dela barne kudeaketako arazo bat, zuek esaten duzue dela kanpoko imperialismo eraso bat. Zein da balantza hor? Bueno, hori da igual nire ikuspuntegi, igual beste pertsonak daukate berea, baina nigatik Venezuela igual dauka problema bat bere ekonomiarekin, ez da problema sortu zela txabismoarekin, da ekonomia petrolera bat edo ekonomia rentista bat. Orduan hori dauka problema, zuk ez duzu egiten gauza pilo. Zer esan nahi dute janaria edo beste ekonomiako sektoreak ez duzu jarraitzen egiten ezer ez normalean, bio ez dela renta. Horregatik, hori da problema bat Venezuelan, baina santzioak edo blokeo ekonomiko ere kriston arazo da Venezuelarentzat eta Kubarentzat. Krisi potente izan zen 2017tik 2020etara, más o menos, eta Venezuela zegoen azten kontrarrestatzeko krisiak eta ekonomikoki ondo zegoen egon ginenean. Baina orain petrolearekin eta estatu batuetak ere behar dute haien rekurtsoak. Horregatik, igual zuk daukazu krisis interna bat, barne krisis bat, baina nigatik ez da punto zentrala. Atera dezuen prentsa oharrean oso gogor jotzen duzue Euskal Herriko hedabide, alderdi, eragile batzuekin. Zer salatzen duzue, zehazki? Bueno, Euskal Herriko alderdiak edo enpresarioek ere ospatzen zuten agresioa. Enpresa batzuk dituzte interes potenteak Venezuelan edo nahi dute prozeso bat expoliatzeko edo eksplotatzeko haien rekurtso naturalak. Horregatik, gu oso kritikoak gara puntu horretatik eta guretzat
da forma bat imperialismoan justifikatzeko. Zer aldatu beharko litzake Euskal Herriak daukan Venezuelarekiko diskurtsoan? Esango nuke ez esateko Venezuela diktadura bat da. Zeo zer oso kuriosoa Donald Trumpek esan zuen, igual duela egun batzuk, Maria Corinari buruz. Eta Europako herrialde igual osoak esan zuten bere garaian Maria Corina Machado zen Venezuelako lehendakaria, no? Baina orain Donald Trumpek esan zuen Maria Corina Machado ezin nuen Venezuela gobernatu. Horregatik esan nahi dut, bago parte bat Venezuelako herri handiena ez dute nahi, ez da bakarrik Maria Corina Machado edo interbentzioak edo beste injerentziak bere gobernuan barruan. Eta Euskal Herriko alderdiak edo mediak errespetatu behar duen Venezuelako prozesua eta Venezuelaren eztabaidak edo haien propio bidea. Mobilizazioetan ere aipatu duzue, Estatu Batuekin dauden harremanak atera bar direla normalizaziotik, baita ekonomikoak eta armagintzakoak. Zeintzuk dira proposatzen dituzuen neurriak horren aurrean? Bueno, momentu horretan ez dakigu benetan zein diak negoziazioak. Badaude, nola esaten da, fake news pilo bat, eta zer esan nahi dut, petrolioren asuntua. Donald Trumpek esan du 55 milioi de barriles de petróleo Venezuela salduko dituzte Estatu Batuetara. Eta adibidez hori da gezurra, guk ez dakigu zer egingo, zer gertatuko den ala ez. Orduan, nigatik itxoin behar dugu zer gertatuko den. Eta aipatzen ditugun harreman horiek hausten baldin badira, hor praktikan Euskal Herriarentzako zer suposatzen du? Esango nuke presio bat, no? Ez da bakarrik Euskal Herriko kontekstua, da Espainiako kontekstua ere eta Europako kontekstua ere beti Estatu Batuetako alderdian dago, horregatik. Kritikatu nahi duenak, esan dezake agian aipatzen duzuen neurri hau izan daitekeela simbolikoa, urruti gelditzen dela, zuek zer erantzuten duzue? Bai, behar dugu, babesa eman dugu antolakundeak edo prozesua badago territorioen barruan. Horregatik oso garrantzitsua da prozesu komunala buruz hitz egiteko edo prozesu soziala hitz egiteko erresistentzia bat egiten ari dira bloke horren kontra eta denetik produzitzeko horregatik. Gure ikuspuntu da han behar dugu lanketa egin. Hala ere, hemen mobilizazioak egin dituzue baita ere, Bai. zein izan da erantzuna, zer moduz dira mobilizazioak? Venezuelako konsuladoa eta Venezuelako gobernua eta Venezuelako movimiento sozialak egin zenuten mobilizazioak hilabete bat eta gero erasoa. Eta guk egin genuen mobilizazioa acudiendo al llamado. Bai, deiari erantzuten. Vale.
Eta guk egin genituen mobilizazioak deiarik erantzuten. Eta ere bai, Kolombia eta Venezuelaren muga dago, Kolombiako antolakundeak ere ziren mugara, eta izan zen jornada kontinental bat edo regional bat, eta guk ere egin nahi genien gure aportea. Eta hemen, Euskal Herrian oso desentea zen, badakigu Venezuela ez dauka sensibilitatea edo karga, adibidez Palestina bai badaukala, baina jendea atera zen kalera eta guretzat hori zen garrantzitsuena. Eta zein da hurrengo pausoa? Guk egin nahi dugu dinamika bat eta joango gara mobilizaziora, igual adibidez martxoaren 3 edo greba nazionalera explikatzeko zer gertatzen ari den Venezuela edo pixkat propaganda egiteko, eta ere joango gara Maduro eta Silvia Floreseren juizioa izango da martxoaren 27an, eta zeo zer egin behar dugu fetxa horretan. Aipatzen pixka bat azaltze aldera, ze mezu bidaliko zeniokete Euskal Herriko herritarrei Venezuelako egoerari buruz? Elkartasuna eta konfiantza eta kudeatzea Venezuelako herria. Eta bukatzeko, Mateo, mezu bat Venezuelako herriari? Eutsi gogor. Mi esker etortzeagatik, Mateo. Ez dakit, bukatu baino lehen azkeneko zerbait aipatu nahi duzun? Ez, negatik ondo. Oso ondo. Mi esker eta hurrengora arte. Bai. Gaur giro ezegonkor eta ezatsegina izango da. Mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, batez ere kostaldean. Eta bertan, itsasoaren egoerak kaskartuko du. Egunaren bigarren partean, ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Zerua hodeitsu agertuko da eta zaparradak egingo ditu. Lehen orduetan, ekaitzak jo eta kazkabarra egin dezake. Hasieran zaparradak ipar partean espero dira gehien bat, baina ondoren, ipar-mendebaldeko haizearekin, hegoaldera ere iritsiko dira. Elurkota 1000 metro azpitik egongo da hasieran, eta goizak aurrera egin ahala 1000 metrotik gora kokatuko da. Temperaturak nabarmen egingo du behera, batez ere ipar partean. Ostiral goizean, hodeiak gailenduko dira oraindik zeruan, bereziki iparraldean, eta kantauri xurialdean euri txikia egingo du, batez ere ipar ekialdean. Elurkota 1200 metro inguruan egongo da. Arratsaldean atertu egingo du eta ostarteak zabalduz joango dira. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Kaixo, Mai, egunon, zer moduz? Haupi, oso ondo, mi esker. Konta iguzu, Mai Isasi, labetik zatoz gaurkoan, pixka bat martxoaren 17ko grebaren inguruan. Konta iguzu, zuko beto azalduko diguzu, zein den pixka bat asuntoa? Bai, martxoaren 17an badago Euskal Herrian, greba orokor bat deituta, lanbide arteko gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko, eta hori badago nolabait lotuta ere aberastasunaren banaketaren aldarrikapen batekin ere bai. Eta gu justo orain asteburu honetan soldata arrakalaren kontrako nazioarteko eguna denez,
pues nahi genuen ere bai argitara ekarri, ez, nolabait lanbide-arteko gutxieneko soldata propioa, ez, eta, pixka bat lanbide-arteko gutxieneko soldata 1.500 eurotan kokatzea, izango litzatekeela soldatarrakalari aurre egiteko neurri estrategiko bat, hobetuko lituzkelako, ez, sektore feminizatu asko eta askoren bizitzak ere bai, eta horregatik, ez, nolabait grebaren aldeko beste arrazoi potente bat uste dugu dela, bai. Gaur egun asko esaten da, soldatarrakala hori gutxitzen ari dela, baina zuek atera dituzue datu batzuk, ez dakit kontrakoa esaten duten, baina adierazten dutela hor badagoela zulo handi bat. Nun dago desadostasun hori? Bai, realidadean pizka bat. Egia da hori, eta pizka bat ikasturte honetan ikusi dugu medio ezberdinetan eta instituzio nagusiek eta patronalak ere bai, ez? Baikortasun mezu hori behin eta berriro errepikatzen ari direla, soldatarrakala gutxitzen ari dela, baina guk ikusten duguna da puntu batzuk hobetzea beti da, ez? Guztiontzako da posteko moduko zer, baina realidadeak ez duela ospakizun handietarako ematen, ez? Alde batetik ikusten dugulako soldatarrakala jarraitzen duela, ez? Egiturazko zerbait izaten, eta begiratzen dugunean gure inguruko realidadera, sektore feminizatu gehienetan, lanbide-arteko gutxieneko, ez guk kokatzen dugun lanbide-arteko gutxieneko soldatatik bera daude asko eta asko, ez? Begiratzen dugu arrakala hori, gehienak dira hori garbiketarako, garbiketa lanetan dabiltzanak, etxeko langileak, telemarketinean, eta bar, eta hori, eta datuak direla, nahiko eskandalosak, eta gainera, ez? Saltzen diguten baikortasun mezu hori, adibidez, justo Nafarroan, atzo atera ziren datu batzuk uste dut UGTren txosten batetik abiatuta, baina inkesta ofizialetatik Nafarroan justo handitu egin dela, 20%tik gora dago soldatarrakala, beste komunitate autonomo batzuetan igual gutxiagotu da, baina Nafarroan justo datuek ere bai esate dute handitu egin dela. Aipatu dituzu datuak, badago datu bat irakurri detena eta oso deigarria eta oso garbia iruditzen zait dela, 1.500 eurotik bera daukaten soldatetan, 3tik 2 emakumeak dira. Eta haude datu gehiago ere bai, zeintzu dira datuak eta zer adierazten dute datu horiek? Bai, hori, lanbide-arteko gutxieneko soldatatik bera, ez? Kokatzen diren hitzarmenetan eta jasota dauden soldatek adierazten dute gehienak emakumeak, pertsona migratuta razializatuak eta gazteak direla, ez? Eta gainera horiek gurutzatu egiten dira, hau da, emakumea, gaztea eta razializatua baldin bazara, ez? Egongo zara, fijo, kasi, datu horien azpitik. Guk aztertu ditugun datuak dira hori, 67 inguru, ez? Emakumezkoak direla, SMI-tik edo lanbide-arteko gutxieneko soldatatik bera kokatzen direnak, eta, ari garela hitz egiten milaka pertsonen inguruan hitzarmenetan horrela jasota dagoela, baina hori gainera gehitu behar zaiola, ez? Etxeko lanetara dedikatzen diren, emakume pila eta pila bat, lan horiek modu doakoan egiten dituztenak, edo lan merkatutik atera behar izan direnak, lan horiek egiteko, hori guztia ez dago kontabilizatuta adibidez datu horietan. Hori kontabilizatuko bagenu, areta gehiago izango litzateke, arrakala hori edo kopuru horiek. Eta gero bestalde batetik hori, partzialitate datuena ere bai, atera nahi izan dugu, hori, lanbide-arteko gutxieneko soldatatik bera dauden emakume horien gehiengoa, 50% kasi jardunaldi partzialetan lan egiten duela. Eta jardunaldi partzial inposatuetan lan egiten du, hau da, ez da hausaz emakume gehienek hartzen dutela jardunaldi murritzagoa, baizik eta badagola, sistema oso bat, lehen esan duguna, zaintza lanei lotuta, zoru itxaskorra deitzen diogun hori, dela, zaintza lanetara zure denbora dedikatu behar izanagatik, daukazula, aukera gutxiago ere bai, lan munduan
bentaja gehiago izateko edo dena delakoa. Eta horrek ere eragiten du. Osea, gauza bat da, hitzarmenetan jasota daukasuna, ez? Bai, 1200 demagun edo dena delakoa, baina hori da 8 ordu lan egiten baldin baduzu, ez? Osea, egunean 3 ordu, 4 ordu lan eginda, Aipatzen zenituen, emakumeek eta pertsona arrazializatuek lan asko egiten dutela zaintzan, garbiketan eta bar. Eta nola da posible lanpostu zuek deitzen diozuen esentzial horiek egin balio gutxi izatea? Bai, bada, guk erabiltzen dugu askotan ere bai, zor patriarkal eta zor kolonial kontzeptua, ez? Uste dugu gaur egun oraindik ere erreproduzitzen dela, sistema oso bat dagoela, sistema heteropatriarkal kolonial bat, ez? Non dagoen montatuta nolabait lan batzuei, beste batzuei baino balio gutxiago emateko, eta hor dago, soldatarrakalarekin, ez? Sexuaren araberako lan banak eta argi bat, ez? Osea, rolekin lotuta eta, ez? Pizkat sistemaren berprodukzioa bermatuko duen rol eta lan banaketa bat, eta nork egiten dituenaren arabera lan batzuk gutxiago baloratzen dira eta beste batzuk gehiago kasu honetan, ez? Osea, emakumeen lanak izango liratezke eta pertsona migratuta razializatuen lanak gutxiago baloratzen direnak. Hor badagolako interes bat nolabait, hori horrela mantendu dadin, gutxi batzuek benefizioak akumulatzen jarraitu ahal izateko. Ez da ezer berria esaten gaudena, ez? Aurreko greba feministan ere bai honen inguruan hitz egiten zen asko, ez? Nola privatizatzen diren, ez? Lan hauek privatizatu enpleguaren munduan merkantilizatzen, baina baita ere eremu pribatuan, familian ere bai, emakumeei, ez? Edo subkontratatutako, ez? Pertsona migratu eta razializatuei lotuta. Orduan, bada sistema oso bat, horregatik askotan ere esaten dugu guretzako soldatarrakalaren kontzeptua dela zeozer estrukturala dena, ez? Eta hitz egin dezakegu, ez? Kopuru batzuen inguruan, osea, diru kantidade batzuen inguruan, Nafarroako datuak dira, ez? Emakumeek bataz beste urtean 7.000 euro gutxiago kobratzen dutela, baina bada hori baino asko zaratago, osea, ze hori bestela konpondu ahalko litzateke, demagun, ez? Horrelako, ordainsari bat ematen, eta baina ez da hori da, ez? Sistema oso bat berproduzitzen ari dena. Aipatzen duzu baita ere, zaintzari buruz hitz egiten debaluatuta dagoela eta privatizatua. Zer esan nahi duzu horrekin? Bai, esan dakoa, ez? Osea, alde batetik, enpleguaren eremura begiratzen baldin badugu, ikusten dugu nola zaintza lanetan, hau da, zaintza zerbitzuetan izan daiteke, erresidentzietan, geratzen diren residentzia publiko gutxietan edo residentzia pribatuetan, etxez-etxeko laguntza zerbitzuan, etxeko eta zaintza lanetan, eta lan egiten duten emakume guzti horien aldagai nagusietako bat bada hori, osea, badagola zerbitzu publikoak izan beharko liratezken zerbitzu horiek privatizatzeko tendentzia brutal bat, ez? Azkenengo urteetan ikusi izan duguna, arrazoi ezberdinengatik, ez? Baina batez ere bai, hori, osea, hor dago nolabait interes bat patriarkala esango genuke, ez? Osea, emakumeek egiten duten lanari etekina ateratzeko eta, esplotazio, ez? Modu bat, eta beste alde batetik ere bai, kapitalaren interes bat nolabait, esku gutxi batzuetan, ez? Gainera ikusten ari gara azkenengo urteetan, justo zaintzaren eremuan brutala izaten ari dela, ez? Osea, zelan sartzen ari diren eskuak, hori horrelako enpresa multinazionalak, funts putreak, eta bar. Orduan, alde batetik, badagola tendentzia hori, eta instituzio publikoetatik gutxi egiten ari dela egoera hori rebertitzeko, baina gero beste alde batetik esan dakoa ere bai, osea, badagola, nolabait lan hauek
privatizatzea ere badagola lotuta nolabait lan hauei balio gutxiago, aitortza gutxiago eta ikusezintasun bat ere bai, ematearena eta zentzu batean ere bai esaten dugu. Osea, eske da, enpleguaren munduan, daudela guztiz merkantilizatuta, baina bada ere bai, familien eremuan jarraitzen duela berproduzitzen, rol banaketa horrek eta hori, osea, jarraitzen duela, familietan privatizatuta egoteak da sinonimoa de emakumeek egitearena, lan horiek. Eta puntu honetara nola iritsi gera eta nola normalizatu dugu egoera guzti hau? Bai, oso galdera ona. 2023ko greba feminista orokorrean ere bai esaten genuen, aldaketa kultural bat behar dela, ez dela bakarrik hori, osea, neurri konkretuak hartu behar direla, hori bai, porque uste dugu, osea, egoera como muturrekoa dela, baina nolabait bada dena kuestionatu nahi dugula ere bai, eta zaintza lanak ulertzen ditugu ere bai, emakume kategoria sortzeko ere bai ezinbesteko lanak direla, nolabait, orduan, ateratzen ez baldin bagara, sexuaren araberako lan banaketa horretatik eta lan batzuk bereziki emakumei egozten zaizkienak, lan esentzialak deitu ditugun horiek, baino era berean balio gutxiago dituztenak, eta beste aldean kokatzen jarraitzen baldin badugu, osea, produktiboa dena deitzen dioguna, dela inkluso, batzutan guk askotan esaten dugu, zelan iritsi garen normalizatzera, produktiboaren eremuan dauden lan batzuk gurpilak produzitzea edo inkluso armak fabrikatzea balio gehiago daukan pertsonak zaintzea baino edo bizitza sostengatzeko ezinbestekoak diren lan horiek. Eta guk pixkat aldarrikatzen duguna beti da ere bai, honi buelta emateko gakoetako bat izan beharko litzatekeela lanak ere egiten duten ekarpen sozialaren arabera nolabait baloratu beharko liratezkela eta horrek ekarriko lukeela nolabait paradigma aldaketa bat, ez sexuaren araberako lan banaketa honekin jarraitzeko. Hitz egin edo ere bai, honi aurre egiteko neurriei buruz, baina horren aurretik galdetu nahi nizun zuzenean aipatzen duzue Confebask. Zergatik? Bai, Confebask eta zen uste dugu patronalak direla egoera honen bermatzaile nagusietakoak. Egia da haiekin batera ere instituzioak interpelatu behar direla, ze instituzioetatik ere ez da inolako neurririk hartzen edo ez da neurri nahikorik hartzen ez egoera honi buelta emateko, baina esandakoa patronala bada oso interes jakin batzuk ere bai dituen enpresa multzo bat eta berproduzitzen duena egoera hau, interes bat daukalako ere bai, eta hor ikusi izan dugu azkenengo urteetan negoziazio kolektiboan edo pixkat enpresekin borrokatzera edo negoziatzera esertzen garenean askotan eta askotan ere bai nola lan hauek, inkluso bigarren mailako lan bezala ere bai hartzen diren edo patronalak ere bai badaukala nolabait pertzepzio hori guri askotan delegatuek eta kontatzen digutenarekin eta bizi dugunarekin ikusten da, nola bigarren soldata bezala edo ezinbestekoak ez diren lan bezala hartzen direla eta ikusten dugu nola naiz eta konfliktibidade maila berdina egon, kasu askotan sektore feminizatuetan edo sektore maskulinizatuetan askoz gehiago kostatzen dela sektore feminizatuetan hitzarmenak lortzea eta askoz borroka gehiago egin behar da hori lortu ahal izateko gutxiago, porque blokeoak askoz luzeagoak dira, eta patronala ez da hain nolabait interpelatua sentitzen aldarrikapen hauei nolabait erantzutera. Eta horregatik uste dugu badirela nolabait
egoera honen bermatzaileak, incluso perpetuatzaileak, ez? Claro, zuek aipatzen duzu eta defendatzen duzu, hau ez dela zuek gutxiago mugitzen zeratelako, baizik eta batzuen interesengatik blokeo delako. Nola desblokeatu daiteke hori, zer egin behar da, zer aldatu behar da, aipatzen zenuen negoziazio kolektibo hori eta sustatzeko? Bai, guk planteatzen duguna da, alde batetik, eta bueltatuta pizkat grebaren aldarrikapenera, ez? Gaur egun badagola aukera Hego Euskal Herrian, ez? Guk lanbidearteko gutxieneko soldata propio bat ezartzeko. Eskatzen ari garena ez dela beste munduko ezer, 1500 kopurua jarri dugu hori referentzia bezala dela batez besteko soldaten 60% izango litzatekena, hau dela zeozer beste herrialde batzuetan ere bai, ez? Kontutan hartzen den referentzia bat, orduan, lanbidearteko gutxieneko soldata hemen erabakitzea patronalak eta instituzioek borondatea izango balute zeozer oso egingarria da, eta orduan guretzako hori izango litzatekela neurri ezinbesteko bat esandako, ez? Prekariedade egoeran bizi diren sektore askotako emakumeen bizitzako betuko lituzketenak, baina honekin batera, ez, lehen esan dut ere bai, soldata arrakala ulertzen dugula zeozer egiturazkoa dela ere bai, ez, eta hor daukagula pizka bat ere, igual instituzio eta patronalarekin diferentzia nola ulertzen dugun gurekin, guretzako beste neurri osagarri batzuk ere hartu beharko liratezke badirela hori, ez, existitzen den sor patriarkal hori aitortzera bidean, ez? Historikoki emakumeek degratis egin dituzten lan guzti horien eta horrek izan duen inpaktu horren aitortza egitea, baino bada ere bai, ez? Jartzea mekanismoak instituzioetatik eta patronaletik, hau da, egiten diren berdintasun planak, lan ikuskaritzak eta bar, izan beharko lituzke mekanismoak gaur egun balio ez dutenak soldata arrakala detektatu eta buelta emateko, ez? Porque soldata arrakalaren inguruan kopuruz, diruz ari garenean ere bai, ari gara hitz egiten, claro, igual gaur egun diferentzia zuzena edo enpresa batean emakumeek eta gizonek desberdin kobratzea da imposiblea legez dagoelako, ez? Nahiko betatua, baina ez da arreta jartzen, ez? Zergatik turnizidadeetan edo ordu estretan eta horrela ez daukate, hor arrakala brutala da, emakumeek kasi ez dituzte egiten, ez? Lan horiek eta aldiz gizonek bai, eta nola egiten dugun berproduzitzen ari den soldata arrakala honi, alde batetik mekanismoan jarri behar direla, eta gero hori, lanen balorazio androzentrikoarekin bukatzea ere guretzako da beste gako nagusietako bat, lehen esandakoa, ez? Nork egiten dituenaren arabera lanak gaur egun ezberdin baloratzen direla, eta hori esan nahi dut enpleguen kategorietan eta horrela existitzen dira, ez? Lanen balorazioak eta bar, eta guretzako gaur egun, ez? Dira guztiz androzentrikoak, orduan hori ere bai egin beharko litzateke revisio feminista bat, eta hori parekatu. Orduan, hori guztia egongo litzateke, ez? Garatzeke, hitz egin dezakegu ere bai, ez? Zaintza lanen banaketa justoagoa, zaintza sistema publiko komunitarioaren garapenaz, horrek guztiak, ez? Hobetuko luke emakumeen egoera, enpleguaren munduan ere bai, ez? Porque, guk askotan esaten duguna da ere bai, enplegua deitzen zaiola lan gutxi batzuei ere bai, guk zaintza lana lan bezala kontsideratzen baldin badugu, hori guztia ere kontutan hartu beharko litzateke. Hori duela pare bat urte egin genuen horrelako ikerketa bat, ez? Etxeko lanetara emanda dauden emakumeen ordu kopuruak, ez? Kokatuko bagenitu 8 ordu, normalean gehiago dedikatzen dira, baina 8 ordu egunean eta lanbidearteko gutxieneko soldata esleituko bagenio, ateratzen zen Eusko Jaurlaritzaren urteko aurrekontua baino gehiago. Asko hitz egiten da ere bai, ze ekarpen egiten duten barne produktu gordinean, eta bar, pizkat beharko liratezkela neurriak
neurri orokorragoak honi aurre egiteko, baina, orain ere bai ari gara, batez ere hori lanbide arteko gutxieneko soldataren aldarrikapenarekin. Zuek argi dezue lanbide arteko gutxieneko soldata aurrera pauso handia dela, baina ez dela aski. Hori da. Aipatzen zenituen neurri guzti horiek asko daude, modu askotara aurrera egin daiteke. Zenbateko egingarritasuna dute, hau da, neurriak badaude, zuek badakizue zer egin daitekeen, baina benetan zenbateko praktikotasuna dute horiek. Erraix egin daitezke? Bai, guretzako bai, de hecho, aipatutakoa, lanbide arteko gutxieneko soldatarena da zeozer, aldarrikapen bat, ez dakit, beste greba batzuetan, igual helburu edo aldarrikapen zabalagoak edo zentzu batean utopikoagoak ere bai, planteatu ditugula eta baina greba honetan justo bada aldarrikapen bat super konkretua eta da zeozer ere bai konbentzituta gaudena hori, borondate politikoa egongo balitz, patronalak izango balu borondatea ez da eseri, horren inguruan negoziatzera, instituzioetan ez da eztabaidara onartu den zeozer, borondatea egongo balitz eta horregatik uste dugu importantea dela ahalik eta jende gehien ere bai mobilizatzea, greba egunean egingarria den zerbait dela, eta gero aipatu ditudan beste kontu guztiak ere gauza egingarriak dira eremu askotan egin behar direnak, esaten dugunagatik, soldatarrakala ez delako bakarrik ordainsarian, dagoen diru kantitate bat, baizik eta badagola egitura oso bat hori berproduzitzen duena, baina zaintza sistema publiko komunitarioarantz hartuko balira, neurri batzuk horrek jaitsiko luke, emakumeek zaintza lanetara dedikatu beharreko denbora, lan banaketa androzentrikoa kuestionatzeko, beste lan balorazio batzuk egitea lortuko balitz horrek hobetuko luke ere bai emakumeen egoera lan munduan, berdintasun planak eta lan ikuskaritzatik eta egiten diren revisioak zerbaiterako balio balute, horrek hobetuko luke emakumeen egoera, orduan bai uste dugu direla hori, neurriak ere ez garen ari eskatzen, aldaketa bat, ojala, gaurtik biharrera egingo duguna, baina, egiten joan daitezkenak, eta pizkat uste dut sindikatuak ere bai, eskerrak ari garen ere bai, hor pizka bat tentsioa mantentzen eta gauza batzuk lortzen ari gara, baina, bai, kostata. Aipatzen zenuen, izan gutxieneko soldata propioa edo beste horri buruz ez dutela eseri nahi hitz egitera. Interesengatik izango da, zeintzu dira interesoiek, zuk benetan uste duzu beraiei hori interesatzen zaiela? Bai, a ber, patronala, uste dugu, ez da ezer berria esaten baldin badugu, aberastasuna, gero eta esku gutxiagotan metatzen ari dela, eta hau ere enpleguaren munduan ikusten da, nola gero eta enpresa gutxiagoren esku, kriston, milioikako benefizioak izaten ari dira, zaintzako enpresak hartzen baldin baditugu, baude hainbat ikerketa eginda, inkluso garbiketako enpresa horrela multinazionalak direnak eta bar. Orduan, hor ematen ari dela, arrakala handi hori, jabedunen edo dirua akumulatzen dutenen eta klase esplotatua garenen artean arrakala hori gero eta handiagoa da, eta gainera ikusten ari gara azkenengo aldian nolabait patronalak baduela ere bai interes batzuk, baino oldarkortasun bat ere bai nolabait, sentitzen direla, ahal guztidun edo, pizka bat haien benefizioak akumulatzeko logika horretan guztiaren gainetik pasatu ahalko balira bezala, eta ez baldin badago hor nolabait instituzio, herri hau gobernatzen duten instituzioen partetik ere, kapazidade bat patronala behartzeko, hori, lehen esan dakoa, ez gara ari eskatzen benefizioak 50-50 banatzea, patronala eta langileen artean, ari garena esaten da,
guazen generatzera mekanismoak guztiz prekarizatuta eta gero, pobrezia garen azpitik gero eta jende gehiago dagoen honetan, minimo komun bat jarri ahal izateko, testuingurua denean, milioiak eta milioiak akumulatzen ari direla gutxi batzuk, ez? Eta hori, da guk esaten dugu, hori egingarria dela eta instituzioek izan beharko luketela kapazitatea horretarako, eta gainera, pizkat esaten duguna da, eske gainera hori ez da kasuala, ez? Begiratzen baldin badugu arrakalaren azpitik daudenak, eske da arrakala bat, aparte de klasista, ez? Izatearena, da arrazista, da matxista, ez? Eta, pizkat egoera hori rebertitzeko aukera egon beharko lukeela. Bukatzeko, hitz egin dezagun pixka bat, grebaren inguruan, martxoaren 17ko greba. Zein da helburua edo zer espero duzue greba horretatik? Bai, pixkat orain esan dakoa. Guk bai uste dugu, aldarrikapen hau ere ez dela berria, gutxieneko, lanbide arteko gutxieneko soldatarena, ja 2020an egin zen greba orokorrean aipatzen zen edo kaletara eraman genuen aldarrikapen bat izan zen, greba feminista orokorrean ere aldarrikapenen artean bazegoen hau, eta igual azkenengo hilabeteetan ibilbide oso edo nahiko sindikala izan duen aldarrikapen bat izan da, hau da sindikatuek hartu dugula, ez? Nolabait, hori borrokatzeko autua eta aurkitu garela hori, precisamente patronalaren ez dutela sentitzen haien burua behartuta inondik eta inora ere, ez? Honen inguruan hitz egitera, nik jarraitu baldin badut, ez? Benefizioak akumulatzen eta logika horretan jarraituko dut, eta gero beste alde batetik instituzioetatik ere bai, esaten dugu, gaur egun horregatik esaten dugu lanbide arteko gutxieneko soldata propioa, aldarrikatzen dugula, gaur egun Euskal Herrian borondate politikoa egongo balitz, aukera dagoelako EAE eta Nafarroako parlamentutik eskatzeko Madrileko gobernuei hemen erabaki ahal izatea, ez? Gutxieneko soldata hori, eta ezberdina izango litzatekeela, bizi baldintzak ezberdinak direlako, ez? Hemen edo Espainian estatuko beste komunitate autonomo batzuetan, orduan eskatzen ari garena da, hemen erabaki ahal izatearena, eta instituzioetatik ere bai, ez dute, ez da, pentsionisten ILP-arekin, ez? Pentsio propioarena egin zuten era berean, hemen ere ILP batzu garatu dira, ez? Gobernuei eskatzeko ez bakarrik sindikatuek, baizik eta milaka pertsonek, ez? Eskatu diete hori, eta ez dute, eztabaidara onartu, ez? Orduan, guri iruditzen zaigu hori ere, dela jarrera nahiko antidemokratiko bat, ez? Instituzioen partetik, orduan, larritasun maila bastante daukala, ez? Kontuak atera behar izateko, ez? Kaleetara, sindikatuek deituta, baina atzo ere egon ziren agerraldiak bai Bilbon eta bai Nafarroan hainbat eragile sozialek ere bai bat egin dutela, ez? Grebarekin, eta orduan, herri bezalako erantzun bat ematearena guzti honi uste dugulako hori, aldarrikapena egingarria izateaz gain, dela nolabait justizia sozialeskoa, ez? Pobrezia eta prekarizazio langa horretan dauden pertsonei, ez? Minimoa igo ahal izatea, eta gainera, lehen aipatu dugunarekin lotuta, ez da bakarrik que es de justizia sozial, baizik eta eske zor bat dago ere bai, ez? Jende horrekiko, porque orokorrean lan horiek dira hori, inork egin nahi ez dituen, ez? Lanak, eta, ez hausaz, baizik eta, inposatzen, jende konkretu bati ere bai, ez? Inposatzen zaizkien lanak. Orduan, hori, uste dugu, badela justiziazko aldarrikapen bat, badela egingarria den aldarrikapen bat, eta nolabait, herri baten nolabait duintasun ere bai ariketa bat izango litzatekeela bai. Ze mezu bidali nahi diozue sektore feminizatuetan edo arrazializatuetan dauden pertsonei? Bai, gu sindikatuan ere ari gara
lanketa bastante egiten, ez? Osea, uste dugu sektore feminizatu eta razializatuak direla batez ere, ez? Esango nuke greba honen sujetu nagusia, ez? Aldarrikapen honek gehien eragingo dien sujetu horiek direlako, eta nolabait, nahi dugula ere bai, ez? Nahi dugu grebaren sujetu ere izan daitezen, ez bakarrik, greba egitearen sujetu izan daitezen. Egia da, hemen ematen dela kontraesan bat, eta greba feministetan asko hitz egin dugu horretaz ere bai, gehien interpelatuak diren igual sektore horiek izango direla, zailtasun gehien izango dituztenak greba egiteko, alde batetik greba eskubidea askotan urratzen delako, zerbitzu minimoekin eta bar, edo egon zaitezkelako egoera ultraprekario batean, non ezin zaren, greba egitera atera, eta bar. Orduan, guazen egitera ere bai, ariketa bat, guztion artean, alde batetik, honek interpelatzen duelako herri oso bat, esaten genuen logika horretan, justizia sozialesko aldarrikapena den honetan guztiok atera behar gara, esan nahi dut industriako langileak, funtzionarioak, publikako langileak eta bar, ere bai atera behar dira, elkartasun, klase elkartasun ariketa bat ere bai delako, baina nola egiten dugun ere bai, ez invisibilizatzeko grebaren sujetuak diren horiek, eta zentzu horretan bai grebarekin enpleguaren eremuan edo eremu produktiboa askotan deitu zaion horretan eragin nahi dugu, baina esaten ari gara ere bai nahi dugula desnormalizatu lan guztiak. Hau da, modu ezberdinak egon daitezke, esaten genuen greba feministan ere bai, ez gara joango etxeko langileen gana behartzera, greba egitera industriako langile batean negoziazio kolektiboan baldintza batzuk lortu dituenak eta ez dakiz zer, sujetu ezberdinak dira eta modu ezberdinak egon daitezke, grebaren lanketa egiteko, baina aldarrikapena gehien zabaldu dadin eta egun horretan ere bai, greba gehien nabaritu dadin apustua egiten jarraitzen dugu, baina hori, pixka bat lanketa horretatik. Orduan, mobilizazio nagusiak egongo dira martxoaren 17an, bai hiriburuetan, goizean, eta horrek ere bai, balio dezala, pizkat Euskal Herriko kaleak kolapsatzeko, baina baita ere arratsaldean herri eta auzoetan hainbat eta hainbat mobilizazio egongo dira, aldarrikapen sozialak ere bai, txertatzeko aukera egongo direnak, eta bar, orduan, pizkat gonbidapena, prozesu honetan ere bai parte hartzera alik eta jenoaien. Bukatzeko, Maili, zer dago jokoan greba honetan? Igual esango nuke hori, niretzako igual gehiegi esatea da, baina alde batetik, herri baten duintasuna edo, pizka bat, nola garen kapazak horrelako testu inguru batean ateratzeko, minimo, langileentzako nahi dugu, bizi baldintza bermatu izateko, minimo bat, herri bezala ateratzearena, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, igual hitz egin duguna ere bai, patronala eta instituzioek portazoa eman diguten honetan, gero eta gehiago baldin bagara ate hori jotzen dugunak, azkenean ate hori ireki beharko dutela, nola bait, eta erantzun bat eman ahal izatearena, esan dugun jarrera antidemokratiko eta klasista hauei, nolabait, bai. Mili esker gurera etortzegatik, Maili, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen bukatzeko? Ez, besterik gabe, igual aipatzearena, hori otsailaren 22an soldaterrakalaren nazioarteko eguna denez, aste honetan ere bai ekimen ezberdinak egingo direla, soldaterrakala gero eta gutxiago dela, sinetzara hasi nahi digutenen aurrean, pizka bat realidade gordina nola baita ateratzeko, eta baita ere pentsio denun mugimenduko emakumeekin ere mobilizazio bat egingo da Bilbon, logika berean, pentsio arrakala ere bai, gaur-gaurkoz nahiko eskandaloso bat delako ere bai, hitz egin dugun arrazoian.
gatik orduan, bai, ekimen hauei ere bai pixkat bomboa ematearena. Bai. Oso ondo, mi esker mai, eta horreko arte. Zuri. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.